atzo Bilbon izandako etxe gabetzea helduleku hartuta, lau ideia azpimarratu nahiko genituzke. Lehenengo ideia, entitate finantzieroen krudelkeria, pertsonen bizitzak txikitzerako orduan. Nabarmen geratzen da, bankuen eta entitate finantzieroen krudelkeria garratza. Etxe gabetze guztiak dira mingarriak, oso mingarriak, eta atzokoa ere horren adierazpide izan zen. Erekin berean, bizi ziren hiru familia kanporatuak izan ziren, baina ez alokairua ez ordaintzagatik, ez zuten inolako zorrik, hala ere kalera botak izan ziren, eta hemen gertatu zena zen, etxeak alokatu zizkieten enpresak, Banko Popularrarekin, Banko Popular entitatearekin zituen zorrak kitatzeko erabili zela, baina inor ezen arduratu familia hauetaz, pertsona hauetaz. Eta hemen garbi ikusten da, bankuei bost axola zaiela, etxe horretan bizi ziren pertsonak, familiak eta ez zutela inolako irtenbiderik bilatu pertsona hoientzat. Denak kalera bota zituztela. Eta hitz batean, lehen esan duguna, entitate finantzieroen krudelkeria nabarmena. Eta hor ikusten da, botere ekonomikoak ez dutela inolako erreparorik, pertsona hauen eta desjabetuak izaten diren, pertsonen bizitzak txikitzeko. Bigarren ideia, elkarlanaren, mobilizazioaren alde egin behar dugula, sustatu behar dugula, bultzatu behar dugula, egoera dramatiko hauek saihesteko. Eta alde positiboari begiratzekotan, herritarren pertsonen elkartasunari begiratu nahi diogu, atzokoan ere jende mordoxka bat bildu zen desjabetze hau ekidin nahian, gero eta jende gehiago dira desjabetzetara, etxegabetzetara hurbiltzen direnak, hor ikusten da jendearen haserrea pilatzen ari dela. Baina datuak ikusten baditugu, ikusten dugu, benetan datuak dramatikoak direla. 2014ko lehen hiruhilekoan, 180 etxe desjabetze jarri ziren martxan entitate finantzieroen aldetik. Beraz, zalantzarik gabe elkarrekin lan egin beharra daukagu, mobilizatu beharra daukagu egoera dramatiko hauek ekiditen saiatzeko. Eta dei egin nahi dugu, Euskal Herria Bildutik mobilizatzeko elkarlanerako etxekaleratze bat gehiago ez onartzeko. Eta dei egin nahi dugu ere, herritarrek instituzioen gain presioa handitu dezatela, instituzioak bankuen mesedetan ez aritzeko eta erakundeak instituzioak pertsonen mesedetan jartzeko. Hirugarren ideia, ertzantzaren alternatiba. Zertan ari da ertzantza? Saltzen ari dira polizia eredu bat, gertutasunezko polizia duena bere burua, baina ikusten duguna da, beraiek ari direla exekutatzen etxegabetza hauek. Aurpegiak estalita, kamarekin grabatuz, eta gainera, herritarrek adierazten duten elkartasun hori, ekiditen. Eta horretan ari da ertzantza, Jaurlaritzaren agindupean eta Urkulluren agindupean. Azken finean, bankuen eta entitate finantzieroen mesedetan. Eta Urkullu, nun dago Urkullu? Etxe bizitzara eskubidea, etxe bizitza zapaldua den honetan, Urkullu nun dago? Desagertuta. Desagertuta entitate finantzieroen menpe, bankuen menpe etxekaleratzeak egiten diren bitartean. Eta hor ikusten dugu laguntzaile bikainak bilakatu direla Gasteizeko eta Iruñako gobernuak. Ari direlako bankuen etxegabetze hauek exekutatzen. Eta ez bakarrik bankuena, baizik eta Jaurlaritzak dituen programetan ere, desjabetzeak aurrera eramaten dituzte. Eta hor ditugu Alokabide eta Bizigune programak. 2013 urtean, 68 etxegabetze exekutatu zituzten. Benetan, sentsibilitate falta onartezina Urkulluk eta bere gobernuak adierazten dutena pertsonekiko. Eta ikusten da, behin eta berriro, ekonomia jartzen dutela lehentasun eta pertsonak alboratzen dituztela. Eta milaka herritar,
haurren bizitzak ba, zulora kondenatzen dituzte eta kinka larrian jartzen dituzte. Eta hau bukatu beharra dago, hau bukatu beharra dago behin betikoz, ba, hipoteken exekuzioa eten dadin eta Jaurlaritzatik hasita eta Urkulluren Urkulluk gobernatzen duen, kudeatzen duen Jaurlaritzatik hasita onartezina delako. Eta horren aurrean Euskal Herria Bilduk zer egiten du? Zein dan gure ekimena? Hori izango litzateke laugarren ideia. Ba, Euskal Herria Bilduk hauteskunde kanpainan hitza eman zuen, bere lehen ekimena parlamentuan etxegabetzeak bukatzeko ekimena izango zela, eta hala egin zuen. Lehenengo ekimena etxegabetzeekin amaitzekoa izan zen, erregistratu zuen. Eta bete genuen, emandako hitza bete genuen. Orduz geroztik, ordezkaritza daukagun erakunde guztietan horretan ari gara. Eta esan behar dugu, besteak beste, parlamentuan Jaurlaritzaren alokabide zerbitzuan etxegabetzeekin amaitzeko ekimena onartua izan zela. Baina ze gertatzen da? Ba, gertatzen hemen ari dena da, EAJak eta PPek kudeatzen duten Kutxabankek aurrera jarraitzen duela etxegabetzeekin, aurrera jarraitzen duela desjabetzeekin, eta ikusten da, estatu mailan ere, dela lehengo bankua desjabetze gehien egiten dituena, 29%. Behin eta berriro saiatu gara ere administrazio kontseiluan ba, desjabetzeekin amaitzeko proposamena maiganean jartzen, baina agerikoa izan da ez dugula helburua bete. Beraz, nora daramatzate EAJak eta PPek Kutxabank? Zertan ari dira? Hori da Ortuzar jaunari egiten diogun galdera. Atzo Ortuzar jaunak esaten zuen gezurretan ari ginera. Baina hemen gezurretan ari diren bakarrak beraiek dira. Eta datu objektiboak daude. Lehenengo datu objektiboa bat aipatzearren 2012an Mario Fernandezek hitza eman zuen, ez dakit gogoratzen duzuen, Amaia Egainak bere buruaz beste egin zuenean, Kutxabankek desjabetzeekin, etxegabetzeekin amaituko zuela. Ba ez, oraindik ere Kutxabankek etxegabetzeekin jarraitzen du, eta hor dugu datua, estatu mailan lehengo puestoan daukagu Kutxabank desjabetzei dagokienean. Eta orain, privatizatu nahian ari dira, saldu nahian ari dira, guztion diruarekin sortutako eta guztion mesedetara, herritar guztion mesedetara egon beharko litzateken entitate finantziarioa. Horregaitik gaurkoan, Ortuzar jaunari eskatu nahi diogu, utz dezatela Kutxabank privatizatzearen ideia, eta ez dezatela ez da akzio bat bera ere saldu. Eta urgentziaz, premiaz, Kutxabank jar dezatela euskal gizartearen mesedetan, herritar guztion mesedetan, enpresarien, langileen mesedetan, ba benetan herri honek behar duen entitate finantziarioa bilakatzeko Kutxabank.